Niretzat soinua ba nire bizitza da, azken batean egunero bizitzen dut eta ba horrela esango nuke bai, nire bizitza da. Beste guztiontzat ez dakit zer izango da, adibidez, ikusmenaren anai txikia edo horrelako zio zer, baina niretzat azken batean nire bizitza. Bueno, nik eskaintzen dudana da perfil tekniko bat, ingenierioa naiz, musikoa, eta orduan, uste dut hori alde teknikoa edo hori dela nire. Ematen dudana eta uste dudala beste asko ez dut dudana ematen. Makinak eta ingenieroa ezagutu behar dira, analisi asko egiten ditut, hori da gehien bat, nire denbora edo lanetan nago edo ikasten eta analisiak egiten eta bai, orduan bai, ezagutu behar dituzu makinak eta batxutan agertzen dira aspektu batzuk ez dituzunak ezagutu analisiak egin arte eta bai, garantzitsua. Mirariak eskatzen didatenean, pazientzia besteari entzun, eta batxuta mirariak agertzen dira azkenean. Giltza, esaten dena, nel buen gusto. Nel buen gusto izango da, giltza.